Kaixo, Garazi naiz eta, gaur Eurovisioa hitz egingo dugu. Badakizute, asteburu honetan izan dela. Barkatu, nengo astean, bideorik egin, zertikan gaixotu nintzen eta ezin izan nun egin. Baina, gaur berriz hemen buelta naiz, saioa sendatu naiz. Gaur ez da egongo bideorik ere ez, zertikan Eurovisionek 71 urte daramatza emititzen. Eta hasiko gara, irabazlearekin izan zela Ukraina. Niri ez zitzenan asko gustatu, oso sosu xamarra izan zen, kantua baina dantza oso sosua, ez zitzenan bat gustatu. Garrena izan zen Australia, eta beria gustatu zitzen baina nik uste dut Ukraina baina pixka bat hobeto xiago sosu bat. Hirugarren handitu zena zen Rusia. Hori bai gustatu zitzaidala. Gustatu zitzaidan, kantua gustatu zitzaidan, matxosua, eta dantza ikusgarria. Nik uste dut gehien gustatu zaidana izan dela. Bulgaria, botere gaizki. Baina, erantza ez du beti egin, baina ere bai, erakarri dana da trajea argiakin, eta hori gustatu zait. Bosgarrena, Suezia, nengo urtean irabatzizuna, eta horretan bosgarrengo ditu da. Eta, ez bat ere gustatu, kanta oso sosua da, dantza ere bai oso sonarra, eta gehienetan ez duen dantza. Eta ez zait bat ere gustatu. Eta bukatzeko, ingo dugu Espainiakoa, badei. Bezala, haserre gaude, bigarren postuan ez luke egon behar, zeratikan berak indu handiketa ondoen, eta nik esango nuke ez nula eta bigarren postuan egon beharko luke pixka bat gorago. Bere kantua, oso pegadizoa da, asko gustatu zait, eta dantza ere bai oso polita, eta niri gustatu zaidana hor izan da dantza, bota egiten denean eta biak denak intzatzen denean. Hori izan zen, niri gustatu zitzenan zaterik politxena. Hori karagarri gustatu zitzenan. Orain dator zumba dantzatzeko ordua. Dantzatuko de zumba al estilo badei. Urrengo astean badator euskerako klasea bigarren partea. Eta badakizute, suskribatu zaitezte, komentarioak utzi. Eta gustatu bani bat zizue, emaiozute like. Eta, urrengo aste arte. Aio!